Ez kaleratzerik, ez erreformarik, ez inposaziorik. Enpleoa defenda dezagun. Espedienteak, enpresa itxierak, deslokalizazioak, soldata baxuago lanordu gehiaren truke. Langileok, pairatzen ari garen erasoa etengabekoa da, eta gero eta bortitzagoa. Eta hau, sektore guztietan gertatzen ari da. Eraikuntzan, industrian, merkataritzan, ostalaritzan, sektore publikoan, eta azken honetan gainera privatizazioak. Enpleoa kaskartzeaz gain, oinarrizko zerbitzuak kolokan jartzen ari da. Egoera jasanezina da. Enpleguaren eta lan baldintzen kontrako erasoak lehen mailako arazo soziala dira. Gizarte osoaren kontra egiten ari dira. Gizarte osoa ari direlako pobretzen eta miseriara kondenatzen. Eta langabezian geratuz gero, enpleorik lortzeko esperantzarik ez. Eta gainera, langabezia prestazioak gero eta murritzagoa. Agortu eta gero, ez errez. Egoera benetan latza bizitzen ari dira gure herrian. Gobernuoi enpleguaz hitz egiten entzuten diogu etengabean. Baina praktikan ez da enplegu politika eramukorrik egiten. Hau, frogatzen duten datuak hor daude. Gaurko egoera aplikatzen ari diren politiken emaitza da. Politika horiek patronalak egitzen dituen berbera direla da. Bide honetatik badakigu nora bazen. Ez dago enplegu sortzen, ez dago enplegu duinik. Langabezia eta pobrezia gehiago. Baina Grezian gertatu bezala. Lan erreforma aplikatzea enplegu suntitzeko eta enplegua gero eta kaskarragoa bihurtzeko modua da. Ez dago konponbiderik espedienteen arauketaren bitartez. Eremu pribatuan aspalditik erabiltzen dira, eta eremu publikoan ere erabili ahalko dira aurrerantzean. Patronalari, pribatu eta publikori nahi duen erara inpostatzeko aukera emantzen dira. Eta horretan enplegu suntsitzeko eta langileak mehatxatzeko aukera paregabeak oparitu. Kaleratzetara jotzen da enplegua banatu beharrean. Enplegu berria sortu eta lana banatu behar da. Eta denok lan egin ahal izan dezagun. Eta hortarako bideak egon badaude. Eta kaleratzeak mehatxu bezala erabiltzen dira, soldata eta baldintza kaskarragoak inposatzeko. Horregaitik, enpresa komite desberdinetako kideak antolaturiko manifestazioarekin bat egin nahi izan dugu gaur hemen gaudero. Bakoitzak bere errealitatetik. Enpresetan burutzen ari garen borrokak ez direlako izan behar borroka individuala. Gero eta enpresa gehiagotan ari gara langileok egoera antzekoak pairatzen eta beharrezko ikusten dugu denok batera bakoitza bere gatazka partikularretik gatazka hobek guztia kalera batera ateratzea. Larunbatean Bilbon denok batera kaleratzeei, erreformari, inposaketai ez esan eta enplegua defendatu dugu. Denon borroka bateratu nahi ditugu. Bakoitzaren borrokaren mesedetan eta patronalak eta instituzioak gure aldarrikapenak ozenago entzun ditzatzen. Gaurko borroka biharko enplegua. Manifestazioak martxoaren 9an Bilbon, Jesusen bihotzetik, arratsaldeko 5:30. Eskerrik asko.